Aotxa.info. Oztopoak oztopo, Altsasuko auziak ez duen lortu mugimendu antiarrepresiboa itotzeko helburua. Indar okupatzaileen erasoetatik defendatzeko behar ezinbestekoaren seinale. Hala ere, estatuek bere horretan diraute. Aurten ere, osparen kontrako jazarpena eta kriminalizazioa da haien errezeta. Guardia Zibilaren galdeketak sakanako herritarrei osparen kartelen inguruan. Ospa egunaren aurkako salaketak auzitegi nazionalean. Ez gaituzue gelditu eta ez gaituzue geldituko. Aurreko hilabetean zabaldutako gure eskaintza indarrean jarraitzen du. Ospa egunik nahi ez baduzue, armak entregatu eta disolbatu zaitezte. Bitartean, errepresioa salatu eta honen aurrean elkar babesteko mekanismoak sortzeko autuan berresten gara. Horregatik gaude gaur hemen, 9 urte eta gero. Duela bi urteko ospegunean, jasotako kriminalizazio guztiaren aurrean borroka antirrepresiboaren zilegitasun eta beharrezkotasuna aldarrikatzeko bete zen Altsasu. Aurreko urtean, indarra errepresiboak nahi eta beharrez izateko ditugun milaka arrazoiak mahai gaineratu genituen. Ospeguna memoria historikorako eguna bilakatuz. Aurtengo ospeguna COVID-19ak ekarritako egoerak markatutako testu inguru batean antolatzea egokitu zaigu. Egoerak jada langileriaren bizkarrean erortzen hasi den krisi ekonomikoaren etorrera azkartu du. Eskubide politiko eta zibilen desagertze praktikoa ekarri duen salbuespen egoera ezarri digute. Ekoizpenerako besterik balioz duten automaten antzera tratatu gaituzte. Salbuespen egoeraren gordina langile klaseko sektore prekarionek jasan dute. Paperik gabekoek, erresidentziako langileek, erasotzaileekin etxean gatibualdia bizi izan duten emakumeek, geroz eta baliabide gutxiagorekin lan egitera behartuta dauden osasun sistemako langileek, garbitzaileek, kontratu gabekoek eta bar. Baina betikoek jarraitzen dute boterean eta pandemiak esan bezala ofentsiba kapitalistaren sakontze baterako erabilia izan da. Ondo dakitenez, geroz eta gehiago estutzen dituzun horiek menpean mantentzeko geroz eta represio mekanismo indartxoagoak behar direla, efizientzia represioa hobetzeko neurriak hartzeari ekin diote. Armadari eskumen gehiago emateko eskaerak, kameren bitartez aurpegiak identifikatzeko teknologien legeztatzea, indarre represiboen ordainsaria handitzea haien funtzio sozial nazkagarria obedienteki bete dezaten, eta bar. Argi dugulako zuek zer zareten. Gizartea gorputz bat bada, zuek gorputz hori kutsatzen duen birusa zarete. Eta bai, aitortu beharrean gaude, indarre represiboek funtzio sozial garrantzitsua dute gorputz gaixo honetan. Kapitalismoak galbidera daraman gorputz hau organismo osasuntsu batean bilakatu nahi duen espresio borrokalariekin abakabatzeko funtzioa dute virus errepresiboek. Guk argi daukagu ordea gorputz osasuntsu baten parte izan nahi dugula, eta horretarako ezinbestekoa izango dela virus honetatik defendatzeko mekanismoak sortzen joatea. Ez gara txerto magiko baten esperoan etxiturik geratuko ordea. Aspalditik dakigu virus honekin akabatzeko beharrezkoak diren txertoak zeintzuk diren, antolakuntza eta borroka. Aspalditik errepikatu dugun bezala diogu, ofentsiba kapitalista berri baten testu inguruan mugimendu antirrepresiboa indartzeko garaia da. Errepresioaren aurrean elkartasuna adieraziz, elkar babestuz, indarre errepresioak desobedituz, zirikatuz, autodefentsa eraikiz, saretuz. Besterik gabe, urtero bezala zorionak ospa egun berri hau posible egin duzuen guztioi. Gaur Altsasura gerturatu zareten guztioi. Aupa zuek! Aurtengo ospeguna hemen bukatzen dugu, baina uste dugu indarre represiboak ez daudela gure eskaintza onartzeko jarreran. Eta beraz, gure hitza bete beharko dugu. Hurrengo urtean ospegunaren beste edizio batean topatuko garelarena, alegia. Hala ere, errepresioak etenik ez duen moduan, honen aurkako borrokak ere ezin dezake geldiunerik izan. Egunero egon beharra dugu adi.
Edozein erasoren aurrean jarrera aktiboa izateko deia luzatzen dugu beste behin. Errepresioaren kontra antolatu eta borrokatzeko deia. Abestu izan den bezala, ez daitez indar errepresiboen aurrean etxitu, gelditu, taldea sortu, zure arbuioa adierazi.